Ongi etorri, txerrindulariak .euseko jarraitzaileak. Denboraldia ia amaierara iritsi da, egia da, dagoeneko bideo hau ikusten ari zaretenerako, Euskal egutegiko denboraldia amaitu dela. Baina, oraindik ere ilitzen dira kontu batzuk hitz egiteko, eta naizta pixkat hitz egiten ari garen ja pasatakoaz, aste honetan, ikusten ari zareten aste honetan, baina gaur larun bata da, Eibar Irisari Nagusiaren bezperan gaude, eta Ane San Estebaren agurraren eguna izango da biharkoa. Ane, sorpresa, ez dakit sorpresa esan behar dugun, baina bai azken momentuan zabaldu dezun mezua dela, bihar Eibarren agurra emango diozula txerrendularitzari. Bai, azkenean, buruari buelta eman dizkiote azken urte hontan, eta, sentitu nun momentua zala, ziklo hau izteko, azkenean 10-11 urterekin hasi nintzen txirrindularitzan, hain 34 urte dituz, 25 urte pasadia tartian, eta sentitu eto hain dela momentua gehatzeko. Txerrindularitzak eta kirolak orokorrean behar izaten duten nolabaiteko ikurrak, eta urte askotan zu izan zara, joan ere ostean, Euskal Txerrindularitzaren ikurra, eta gainera zure ibilbidea oso aldarrikatzeko ibilbidea, zehazti zinean 2009 urtean Eibar Debabarren abaia uzi mailan lehiatzen, paradigma bat zan, eta orain zeharo desberdina da. Berriz ere Eibarrera itzuliko zara agur esateko, baina konta guztun zenbateraino sentitzen ez duzuk dan aldatu dela? Egia esan txirrindularitza asko aldatu da. 2009 urtean hasi nintzanean Debabarren ataldia lizentzia profesionala zuen, baino ezin dezakegu zan talde profesionala zanik. Baina azken urteetan batez ere esango nuke pandemiatik aurrea emakumeen txirrindularitza asko aldatu da, eta esan oso politia izan da azken urte hauek barruan bizitzea. Zuk urte batzuk egin behar izan zenitun profesional maila horretan, baina gero kanpora joan behar izan zinen, bere garaian ezinbestekoa zen pauso hori batez ere Italiara juntzen zinaten. Iala da, azkenean nik argi neukan profesionala izan nuela eta saiatu behintzat probatzen nora iritsi nintzeken eta esan Italiara jo nintzen, lehenengo urtean. 11 urte pasan ditun atzerrian eta gero Laboral Kutxa Fundazio Euskadira bueltatzea amets bat izan da. World Tour mailara iritsi zinen, Australiako taldearekin, gaur egungo Jeiko taldea denarekin, baina azkenean etxean indituzu azken bi urteak. Esaten zenuen pixkata gira, aldaketa guztiak gauzatzeko pixkata Laboral Kutxaren borondatea taldearena eta baita ere enpresarena beharrezkoak zira. Noski, azkenean ni oso eskertuta nago Laboral Kutxa enpresa eta taldeari ez azkenean oain dela urte batzuk esan dugun bezala atzerrira joan behar izan un profesionala izateko eta behaiek aukera bat eman digute emakumeei hemen profesionalak izateko eta horregatik oso eskertuta nago eta gaina uzet sekulako lana ideala egiten atzetik datozen txirrindulariai aukera politori emateko. 3 urtetarako kontratua zenekan, baina azkenean etetea erabaki dezu, 2 urte bakarrik egingo dituzu azkenen, zergatik? Aukera esanik, beti esaten dugu lan oreka edo lan estabilidadea izatea, beste urte bat kontratua, supongo, beste arrazoi garrantzituagoak bazirela, ez? Egia esan, beste urtebeteko kontratu honekan, baina nik sentitu nun momentua zala gehatzeko. Eta batez ere, bainun ere burua engainatu nahi eta beste inor. Sentitu nun barruan gehatzeko momentua zala eta ez zaukala zentzurik hola jarraitzia. Nik hola sentitu nun, hola komentatu nion Aitor Galdosi eta gero Laboral Kutxa taldeai eta erabaki genuen kontratua etetea eta beste bizitza berri bat hasteko. Bizitza berri horretan txerrinda horra hon bardo, seguro? Azkenean beti izan dut, txirrindularitzan ere pasioa da. Txiki-txikitati biziketa bat eukidet etxian, beti biziketa batetin inguratuta eta azkenean asko gustatuko litzaidake mundu honetan jarraitzea, baina egia da lehenengo biharko karrera daukatela buruan
eta biharko eguna pasata gero egongo dira aukerak edo momentuak buruai buelta emateko eta erabakiren bat hartzeko. Ze ibilbidea luzearen ostean, zer daka buruan txirrindulari profesional batek hurrengo hilabeteetan egiteko? Atxedena, supongo. Bueno, ez pentsa, atzo Uso Astolazarekin hori hitz egiten nuen, ez azkenian ematen du txirrindulari profesionala zeanean, denboraldia bukatzen dezunean, esatezu hain deskantzatu ingo dut, ez da bizikleta ikutuko, baino hain beste mentalidade batekin bukatu dut, orduan jasan gogua dakat oendi bizikletan atatzeko, eta ez dakat gogoi batxeden hartzeko. Eta zer da seguro dakazun ez dezula faltan botako? Batez ere azkeneko urte honetan asko sufritu dut karrera batian arrisku hartzeko momentuan. Espainiko txapelketan ere eroriko itxusi bat eukinun, eta horrek esan asko afektatu dit, pentsatzen nuena baino gehiago, eta hori ere izan da erabaki hartzeko arrazoi bat. Azkeneko urteetan esan arriskua asko zaundiagoa da, pelotoi barruan ere dagoen errespetu hori ere esan daiteke desberdina dela. Azkenean tentsio asko dago pelotoi barruan, azkenean profesionalak geha eta danak aurrian iritsi nahi dugu. Orduan horrek ere tentsio asko egiten du pelotoian, baina uste ere nire kontua dela. Nire adinarekin arriskua beste modu batera ikusten nula. Nik beti anekdota hau kontatzen dut, hasieran esaten nun, barortzen manez altxako naiz, oain esaten dut, ostra, erortzen manez igual min hartzen dut. Eta orduan, gauza beste modu batera ikusi ditut, eta esan dizuten bezala hori izan da erabakiak ere hartzeko bultzatu diten arrazoi bat. Eta orain Laboral Kutxa taldea usten dezu, seguru aie eta zahaztu gabe, baina taldeak ere badauka, nolabaiteko itxura aldaketa Euskal Txirrindularitzari eman diona. Bere garaian, zuk aipatutako Barrena edo Bizkaidurango ezagutu dituzun proiektuak bezala edo sopela bezala baziren, orain dana guztiz desberdina da, eta batez ere, zu izan zarenean ikur hori, orain ikur badakeu, izan daiteke usoa dela, emaitza oso honekin, baina gazte belaunaldi polita dago Laboral Kutxa taldean, eta badirudi are politagoa da datorrela. Bai, esan azkenean danak aukera euki dute profesionalak izateko, dana, azkenen dana saiatu perfektu iten, alik eta mailarik onena emateko, eta azkenean azkeneko urteetan ustete ikusi dela, haien maila ere asko aldatu dela, edo hobetu dela. Uso Astolazak eman duen maila ikaragarria izan da, baino ez gehaztu behar Idoia Eraso, Naia Mondarain, Eneritz Badillo, azkenean Maite ere Irati Aranguren atzetikan txirrindulari oso datozela, eta seguru nago hurrengo urteetan ere aurrean ikusiko ditugula. Oraindik ere urte batzu falta dira, akaso, haien estanda ikusteko usuarena ez, baina besteena gertaliteke, baina paradigma zehar aldatu da gazteak direlako, eta ezin dugu ukatu, Paula Ostiz ere ez dela Laboral Kutxa taldean egongo, baina Euskal Herritar bar dugula munduko txapelduna, Europako txapelduna, hori ikaragarria da, orain dena kako txartean errazagoa zen. Bai, errazagoa da, baina azkenean Paula Ostizek edo beste txirrindulari batzuk lortu dituzten garaipenak ez dira errasak lortzia, eta azkeneko mundialian eta europeotan kriston maila eman dute, gaur ere Maite Urteaga europeotan daukagu, eta seguru nago hurrengo urteetan esan dizuten bezala behaiek ere aurrera beste pausu bat emango dutela. Eta baitare, zure ikuspegi personalataz hitz egin da, zendik beti gogoratzen dut, Ane Santesteban bere txirrindulari gisa gorenean ezagutu betela, baina txirrindulari familia politatik zatozela, ni beti zure aitaz gogoratzen nahi zenbat lan egin duen laguntasuna kluban hori sustatzen eta hori aurrera ateratzearen alde.
zure familian oso hurbilekoa ezagutu dezula eskola lan hori aldatu da ere neskekin egiteko, adibidez orain Oarsoaldean, Otxe taldeak neska ugari ditu. Bai, hori da, ni guatzen naiz txirrindularitzan hasi nintzanean, 3 neska geunden Aierru taldean, baina beste talde askotan bakarra zeon. Orduan, hori asko aldatu da, orain neska ugari ikustituzu errepidean ere entrenatzen, eta azkenean Laboral Kutxa bezalako taldeak egiten duten lana ere ugari da errepidean zaudenean. Eta etorkizunean, uste duzu lan horrek zabalkundea izan dezake mailak berdintzeko mutiekin, hau da, zuek oraintxe bertan Euskadi Fundazioko taldea zarete, Euskadi Fundazioak 2 talde profesional ditu, Euskaltel eta Laboral, baina esan daiteke azken urteetan Laboralek hartu duela Euskaltel zen horren tokia lehiatzen duelako buelta giroa, baina oraindik ere asko irabasteko dago. Bai, noski azkenean beti hobetu daiteke gure emakumeen txirrindularitzaren egoera, baina uste garrantzitsuna dela azkeneko urteetan egiten ari daen lana eta azken urteetan aurrera lortu ditugun gauzekin. Eta txirrindularitzaren etorkizun horretan, Ane Sante Estebanek non ikusten du bere burua? Momentuz ez dakit, esan dizuten bezala oain biharko karrera dakat buruan, oain txertan txirrindulari profesionalaren mentalidadea dakat, eta momentu honetan egia dela zuzendari izateko lizentzia hori edo kurso hori ateatzen nahola, baina momentuz ez dakit nun neun daiteke nire tokia, uste denbora behar detela, pixkat, zehatzeko nun egon naiteken, azkenean urte asko egon naiz biziketa gainean eta oaintxe uste denbora behar dute. Zuzendari izate horrekin pista bat ematen diozu zeure buruai, baina denborak esango du, supongo. Ja, amaitzeko, gure elkarrizketa guztietan galdera berdintxoa egiten diogu dala, eta bakigu Euskal Herrian ez zarela bizi, baina ezagutzen dugula gure herrialdean dagoen etxebizitza krisia eta askotan etxebizitza bat erostea zaila dela. Ez dakit, eta nik supongo baietz horrelako ibilbidearekin aukera izango dezula etxebizitza bat erosteko, baina batez ere, perspektiba emateko zure karrera guztiari, non ikusi zenuen zure burua gai etxebizitza bat erosteko, zure bikotekin edo bikote gabe, baina gai hori horrek esan dezuelako profesionala zinela. Noiz izan zen puntu hori? Ze palmaresa edo historialea begiratuta uzi taldeak ez da hori izan nahi. Bai, galdera polita da, azkenean, nire txirrindularitza ibilbide honetan, uste beti esan detela, lehenengo urte horietan oso zailak izan ziela, azkenean ni profesionala nintzen, fletxa balona eta beste inbeste lasterketetan emaitza hona lortu nitu, baina nik gero etxe hauetatzen nintzen eta nire realitatea beste bat zan, azkenean nire gurasokin bizi nintzen, diru askatu behar nun basaje bat hartzeko, eta orduan bai azkeneko urteetan hori aldatu zela, esango nuke azkeneko 10 urteetan nire goera aldatu dela eta nire mutilarekin junintzen bizitzea, baina egia esan Euskal Herrian dagoen goera larria da, nik lagun asko ditut inguruan bikotearekin utzi eta etxera bueltatu behar izan dutela, naiz eta unibertsitatea bukatu eta jarraian lanean hasi ziala. 25 urte dagoetatik azkeneko galdera, ze momentu girekin geratzen zea, zein da bihotzean geratzen dena? Segurazki biharko karrera eukiko detela bihotzean betirako, azkenean zaila izan da erabaki hau hartzea, azkenean urte asko pasa ditut biziketan ibiltzen, baina azkenean beti esan dut, Laboral Kutxa taldiak, igual, nire palmaresa begira, emaitza desberdinak izan diela beste urte batzuekin konparatuz, baina talde honek hori baino gehiago eman dit, ez. Azkenean, hemen ezagunditu ditudan pertsonak, betirako eramango ditut nire bihotzian, eta segurazki momentu horrekin gehatuko naizela. Mi eskerane, gozatu bat ez ere merezi dezula biharkoa, zikloa itxiko dezu berriz ere Eibarren, gogorra izango da, Gipuzkoa eta Bizkaia aldetikan, baina seguro negar malkotan bukatuko dezula Eibarren, mi esker, eta zuei beti bezala gure bideoak ikusteagatik, Laboral Kutxari bideoak babesteagatik, eta aurren arte mi esker. Eskerrik asko. Mi esker.